Kaixo familiak, zer moduz? Begira, ni Leire naiz, yoga irakaslea naiz, eta azaltzera natorkizue zer egingo dugun datozen 2 saioetan. Haurtxoentzako, etxeko txikientzako yoga saio batzuk eskaini nahi ditugu, eta horretarako azalduko dizuet pizkatxo bat zer den yoga, eta zer eskaintzen digun yogak. Hasteko esan behar dugu yoga hitzak esan nahi duela bat egin. Bat egin zerekin? Geure buruarekin, geure barneko izaki horrekin. Eta horretan laguntzen du, txikitxoei ere laguntzen die. Naiz eta ez izan hain konstienteak edo ez izan hain ez eduki kontzientzia hori horren gainean, yogaren tekniken bitartez lortzen dugu pixka bat beraien garapen pertsonala. Beraz, azalduko dizuet pixkatxo bat yogak zer eskaintzen digun. Alde batetik lantzen dugu gorputza, eta gorputzaren ezagutza, eta baita ere lantzen dugu gorputzaren onura guztiak, gorputza luzatzea, psikomotrizitatea hobetzea, malgutasuna, sendotzea pixkatxoa gure gorputza, txikitxoen gorputza, beraien osasun fisikoa zaintzeko. Baina yogaren helburu nagusia ez da gorputza zaintzea. Gorputza zaintzea da helburuetariko bat. Horretaz gain, emozioak ere lantzen ditugu, gorputz emozionala. Eta saiatzen gara, yogaren bitartez, emozioak baretzen eta emozioak kudeatzen. Eta emozioak kudeatuz gure gorputza bera ere hobetu egiten da. Gorputzaren jarrera aldatu egiten da, gorputz fisikoaren jarrera aldatu egiten dugu, eta emozioena ere, bai? Dena lotuta doalako, oreka bat bilatu behar dugu. Horrekin batera, lantzen dugu gure burua, edo gorputz mentala esaten dena, eta 3 gorputzen arteko orekak egiten du gure garapena hobetzea, eta gure haurtxoen garapena hobetzea. Zer eskaintzen dugu burmuin aldetik? Burmuin aldetik irudimena hobetzen da, sorkuntza, gauzak sortzen, edo imaginazio hori bideratzen laguntzen dugu gauzak sortzeko, eta beste alde batetik arreta, kontzentrazioa bideratzen ere irakasten diegu. Yogan arnasketaren bidez, pranayama teknikaren bidez, gure gorputza baretzen dugu eta gure gure burmuinaren aktibitate gehiegizko hori ere bideratzen laguntzen digu. Asanen bitartez, ariketa fisikoen bitartez, gure gorputza oso zentzu mantentzen saiatzen gara, oreka bilatzen, eta gorputz guztien arteko oreka hori bilatzen. Beste alde batetik, ezagutza orokorra ematen die ere gure txikitxoei, gure gorputzaren ezagutza orokorra. Badakizue txikitxoek pizkanaka doazela beraien gorputza deskubritzen. Eta guk ere yogaren bitartez eta ematen ditugun argibideen bitartez badoaz beraien gorputzaren berri izaten. Era berean, energia ere bideratzen dugu. Jakingo duzue zuen txikiek energia itzelezkoa dute, eta energia hori bideratu behar da. Batzuetan gehiagizko energia dutelako atera behar dute, eta beste batzuetan behar izaten dute lasaitasun bat. Eta energia hori bideratzen laguntzen diogu. Sentipenak bideratzen, emozioak bideratzen, eta emozio horiek kudeatzen. Nola? Zerekin? Esan dugu, alde batetik pranayama edo arnasketa-ariketak egiten ditugu. Saiotxo 2 izango direnez, oso teknika errezak erabiliko ditugu, etxean errez egitekoak eta nahi duzuenean edo behar duzuenean erabiltzeko. Nola? Arnasaren kontzientzia hartzen lagunduko diogu. Kontzientzia. Hori da oinarrizkoa. Momentuz, arnasa hartzen dutela eta nola hartzen duten kontzientzia hori hartu. Eta teknika txikitxo batzuk erakutsi, arnasketa hori lantzeko behar duten guztietan. Yoga egiten dutenean, edo eta beraien emozioa borborka dabiltzanean ere edo triste, edo haserre sentitzen direnean,
edo oso alai daudenean, baina ezin dutenean emozio hori ondo bideratu, arnasketaren bitartez lagunduko diegu hori zuzentzen. Esan bezala, ariketak oso errazak izango dira, etxean egiteko modukoak, eta joko bidez edo jolas bidez egingo ditugu. Bale? Horretaz gain, esan dugu asanak egingo ditugula. Asanak dira gorputz jarrera, posturak edo ariketak. Nola egingo ditugu? Saiotxo bi hauetan erabiliko duguna da, istorio txiki edo ipuin txikien teknikatxo bat. Bai? Zertarako gure gorputza usatzeko eta beraiekin balantzeko gorputzaren ezagutza eta gorputzaren sendotasuna bilatzeko, oreka bilatzeko eta gorputz hori lantzeko. Bai? Psikomotrizitatea, irudimena, guztia nahaztuko dugu pizkatxo bat ariketa. Eta bukatzeko erlajazio pizka bat egingo. Hor ere, gorputz ezagutza eta gorputzaren gaineko arreta edo kontzientzia landuko dugu. Eta gero, ipuintxoen bitartez, geldi, lasai, erlajatuta egoteko erakatzeko diegu, entzuten. Badakizue txikitxoek mugimendua behar izaten dutela nahiko txo, eta batzuetan kostatzen zaie kutsua geldi egotea, adinaren arabera gehiago edo gutxiago. Ez doa sola, mugitzen bada, mugitzeko behar izana badu, utzi ezue. Batzuetan uste dugu txikiak ez direla konturatzen, bere burua dispertsatu edo joan dela hortik eta orain beste, baina askotan uste baino gehiago konturatzen dira egiten ari direnaz. Eta konturatuko zarete, edozein momentutan, agian, gogora ekarriko dutela, saiotxoetan egin duguna, eta zuek uste baino arreta gehiago jarri dutela. Saio hauek etxeko txikitxoenentzako izango dira, 3-4 urtetik gorarako, 3, 5, 6, 7, umearen garapenaren arabera eta umearen interesaren arabera. Nola egin dezakezu, egon behar duzu zuek umeekin? Beti komeni da gure haurtxoekin egotea, jolastea beraiekin eta egitea gauzak beraiekin. Beraiek eskertuko dute eta zuek ere haurtzarora itzuliko zarete eta elkarlana osatuko duzue. Hala ere, ezin baduzue eta agian askok ezingo duzue lanagatik edo dena delakoagatik, umeek egin ahalko dute beraien kabuz ere. Zer behar duzue yoga egiteko? Berez yoga egiteko gauza asko ez dira behar izaten. Baina ume txikitxoekin jokoak egiten saiatzen garenez, erabiltzen ditugu jokoetako materialak eta horrelakoak taldeka direnean eta gauz material desente eramaten dugu. Baina orain etxean egiteko material erreza beharko duzue. Etxean topatzen duzuen hori, beraz, lasai egon. Eta esan bezala, amonak, aitonak, edo zeuek, edo beste nebarreba nagusiagoek, edo beraiek bakarrik, autonomoan egin ditzakete saiotxoa. Azalduko dizuet beraz, esan dugun bezala, argi eta garbi, zer landuko dugun beste alde batetik. Burmuina garatzea, irudimena, sormena, buruko aktibitatea orekatzea, eta hori beste gorputzekin orekatzea ere. Beste alde batetik, emozioak kudeatzea, emozioak bideratzea, emozioiek kanpora zabaltzea, eta arnasketaren bidez baretzen ikastea. Beste gorputzak kontuan hartuta baita. Arreta eta gorputz fisikoa. Eta fisikoari dagokionez, mugimendua, malgutasuna, psikomotrizitatea, oreka, eta horrekin batera, ipuintxoak kontatuko ditugunez, berriro, irudimena, eta abar oso. Eta guztia orekatuko dugu. Orain azalduko dizuet zer material erabiliko dugun saiotxo bi hauetan. Lehenengo eta behin esango dizuet, yoga lurrean egiten dugunez,
etxeko egoeraren arabera, zuek aukeratuko duzue zer beharko duzuen lurrerako. Agian, tapiz egokia baduzue, alfombra egokitxo bat, hor gainean egin dezake. Eroso egoteko. Askotan umeei lurraren gainean egitea gustatzen zaie. Eta oinutsik eta ibiltzea. Beraz, nahiago badute ezer gabe egin dezakete. Bai? Lurra hotza bada, mantatxo bat jar dezakegu. Edo baldin baduzue, esterila bat jar dezakegu. Edo umeek jolasteko izaten duten tapizenetako bat. Nahi duzuena. Behar, lurraren gainean, eroso aritzeko. Beste alde batetik, arropa aldetik, arropa erosoa, umeak normalean arropa erosoarekin ibiltzen dira, eta mugimenduak egiteko modu. Horregatik ez dugu behar. Konturatzen zarete, askotan yogan horrela esertzen garela, umetxoek besoak oinak gurutzatuta ezer daitezke, nahi izan ezkero kusin baten gainean, beraiek ikusten duten erara. Bai? Ze egingo ditugun ariketak momentuz, kontzientzia hartzekoak eta izango direnez, ez dugu gauza handirik behar. Beste alde batetik, zer beharko dugu? Lehenengo egunerako, holako papertxo bat proposatuko dizuegu. Bai? Paper zatitxo bat, ikusten duzue. Hau margotutako paper bat da, baina zuek agian daukazue etxean eskolako horiek paper fin horiek koloretakoak, hori egokia da. Zapatak hutsetan etortzen diren paper fin horiekin ere egin dezakegu holako papertxo bat eta iruditxo bat prestatu. Edo labeko papertxo zati bat, edo holakoa. Baldin badaukazu egiteko era, egin dezakezu beraik. Bigarren saiorako itsasontzi bat egitea proposatzen dizuegu alba duzue. Bestela, lasai egon. Beste era batzuetara ere egiten da, eta guk azalpenak emango ditugu. Paperezko papertxo itsasontzi bat egin dezakegu. Bai? Edo, ez badaukazu astirik, edo dena delakoa, bai? Panpinekin, edozein panpin, panpin, txikiak, arinak, pisu gabeak, edo jostailu txikiak, arinak direnak, auto bat, edo zuek nahi duzuena. Bere gustoko jostailu bat, pisu handirik ez daukana, eta sabelaldean jar dezakena. Horrekin nik uste dut, nahiko izango dela. Uste dut erreza egingo dutugula. Eta beste barik, animatzen zaituzte zuen txikiekin, yoga egitera gurekin, eta beste barik. Emango ditugun saioak, hor izango dituzue formatu honetan, eta espero dut aurrerago noizbait elkar ezagutzeko aukera izatea eta gauza hauek beste era batera lantzea.